Kaixo, ariketa honetan daukagu masa bat eta galdetzen digute bi puntu ezberdinetan dagoen potentzialaren balioa. Gogoratu potentzialaren definizioa dela ze energia potentziala daukan unitate masak puntu honetan edo bestean segun eta masa honekiko interakzioa. Vale? Orduan, definitzen da potentziala minus G bider M zati R bat, orduan aplikatzen ditugu hemen balio horiek, eremua sortzen duena da masa hau, vale? Jartzen dugu hor, eta distantzia. Orduan, horrek esan nahi du, puntu horretan, unitate masak izango lukeen energia potentziala litzatekela minus 8 bider 10^-3 joule. Horregaitik, puntu horretako potentziala da minus 8 bider 10^-3 joule kilogramoko. Vale? Berdin egiten dugu bigarren puntuan, baina hemen ordezkatzen dugu bigarren puntu horren distantzia. Horrela, daukagu potentzial berria, beste puntu batean unitate masak izango lukeen energia litzatekela minus 3,3 bider 10^-3 joule kilogramoko. B atalean galdetzen digute zenbateko lana egiten duen eremuak 2,5 kilogramoko masa R batetik R bira eramateko. Eta azpimarratzen dut eremuak egindakoa dela. Vale? Orduan, grafikoki izango genuke hemen masa bat, hemen masak R bat eta R bin sortutako potentziala dela V bat eta V bi, eremu gravitatorioa eremu kontserbakorra denez, hemen idatzi beharko genuke hori, eremuak egindako lana dela minus delta EP. Horrela definitzen genuen energia potentziala. Eta gogoratu energia potentziala minus delta EP izango da hau litzateke EP bi ken EP bat. Hau da, bigarren masak puntu honetan izango lukeen potentziala ken hasierako puntuan izango lukeen energia potentziala. Hau da, M2 mugitu behar dugun masak bukaerako puntuan izango lukeen energia potentziala, hau litzateke EP2 ken hasieran aurreko puntuan izango lukeen energia potentziala, M2 bider V bat. Horrela, M2 posible daukagu biderkagai komuna ateratzea, V2 ken V bat, eta V2 eta V bat potentzialak bi puntu horietan ezagutzen ditugunez eta masa ere bai, ordezkatzen dugu, ateratzen zaigu, eremuak egindako lana negatiboa dela. Horrek ze esan nahi du, eremuak ez duela hori egin nahi, beste norbaitek egin du, horregaitik eremuak egiten du lan negatiboa. Eremuak egin nahi duena da, tira egin hau da, eremuak egin nahi duena da, oneaka ekarri. Orduan, etorri behar du, kanpoko indar bat, eta horrek egingo du lana. Lana negatiboa denez, irudian ikusten den bezala, F hau litzateke eremuaren indarra eta delta R kontrako noranzkoa daukate eta horregaitik lana da negatiboa. Hau da, kanpoko indar batek eraman beharko du M2 R batetik R bira. Eremuaren kontra gogoratu lana negatibo baldin bada esan nahi du eremuaren kontra doala. Hau da, eramaten ari dela gorputz hori potentzial handiagotara. Eta, fijatzen baldin bazarete, hemen, V2 da minus 3,3, ahaztu hau, zeren hau berdina da, minus 3,3 da minus 8 baino altua, baina handiagoa, bai? Ondorioz, V2 potentziala altuagoa da, ondorioz energia potentziala altuagoa eta eremuak egin nahi duen lana beti da hau gutxiagotzeko. Horrexegaitik gauzak lurrean erortzen dira beruntz, lurrerantz. Ados? Bueno, eta hau da dana edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!